Arratsaldeon ze moduz, zuzeneko musika izango dugu gaur gurean Dupla talde Amaiaren bueltan. Ez moduz gari, arratsaldeon. Kaixo. Zelan zauz? Oso ondo. Beñat, arratsaldeon, zelan? Aixo, arratsaldeon, ondo, ondore bai. Disko berriarekin zatozte? Bai, nahieran. Nahieran, diskoa gainera, Diskoa gainera. Nola esan zuen hor Beñateko, justo esan zuen. Ez dugu atera behar nipa. Aurreko elkarrizketa izan genuenien, orain urte pare bat hor geratu ginelako. Diskorik ez. Diskorik ez, zertarako diskoa. Zertarako. Bueno, bementxeako diskue. Baina hori ere posile da jan, mira, fijatu zea. Mortadelia zaitunekaz. Ondo, ondo. Beti detaietxe ba. Beti, dupla txusa horrekin etorri zinetelako, eta kodigo horrekin, Durangoko azokarako orain urte pare bat. Bai, gutxiago, ez? Ba, hortxe, pandemia aurretik, ezta? Pandemian. Pandemian. Pandemian etorri ginen? Urte bete, urte eta piko, baina pandemian. Mundua geldi aurkeztu, urte bete? Karo, justo gatzen izan txala, planazo. Bilbora, tal, permiso. Permisue, ba, etorri, bai, Bai. Esango nuke harin hau. Urte bete, bai, abenduan hasi igual, no? Porque mundua geldi atera behar genuen justo egunean bertan, que justo kasualitate. Oida, egia da, bai. Urte bete? Jarraitu zile lanien, dinot. Aztiaratik orain arte. Lanien, diskoa inzuie eta zuzenekuek emon. Pandemia baten erdian. Gari, nuk egiten du hori? Dupla. Ala ere uste baino gutxiago. Beñat, orain badagoelako... Ez pentsa, guk pandemian zehar jodeu, uste baino gehiago egia esan. Osa, suerte hori eukideu. Jodeu, ez tala gutxi, talde asko ondia ez dutenak jo. Eta... gu bentsat ondo gustora, eta gero lanian aparte, lokalean sartuta, disko berria, eta... Gendarekin, kontzertuak, hori, musukoakin, atxaldeko zaitan... Hori ba. Afaltzea etxea, por Hori ba. Gogoratzen dudalako noiz ikusi zintuzten lehenako aldiz, eta zuzenien sari banaketa baten, eta musika bulegoko sari banaketetan, ez dugu izan zineten, apurtxuet, talde barri honena eta saritua, eta 5 minutuko zuzeneko horrekin apurtxuet, osabali geratu nintzen ni apurbet, eta nortzuti honek, Dupla? Dupla. Agureneko bigotea, Agurainen oraindik? Agurainen gabiltza. Aguraindik mundura? Aguraindik mundura? Aguraindik mundura, Euskal Herrira gutxinez, alokairu merkeak ere, eske nora gongo zea, zioain. Ondo gabe. Ez dakit Malibura edo. Malibu, ematen du pizkat. Bai, ematen da portxu, Bilbo da. Bilbo da? Rekalde. Bai, Pabelloi bat. Pabelloi bat. Ez du ematen, estudio batean, Estudio batean. Bai, lagun batekin. Mario Lezaun. Musu bat berentzat, gazteizko tipo bat. Eta pipa, irua joan ginen. Hori, arroza hori erosi genuen. Irudia eta musika, bideoklipak bebai, pile bat bideoklip dituzten. Irudia eta musika, zelan ulertzen da hau, suposatzen dut, zuelako talde batentzat, zuelako talde moderno gazte batentzat, disko atara arren. Pizka pureta. Honek guztiak badaukala, bestelako enfoke bat, hau ez dela bakarrik diskue, nahiz eta diskuen 12 kantu bildu dituzuen, eta ze kantu entzuten gabiltz, baina badalan bat, ez dakit, une oro egin beharreko, ez da? Irudiarekin lotuta bai? Bai, urrengo pauso naturala bazen LP bat ateatzen. Eta bueltak ematen ginen, formatuan, eta hori pelutxe batzuko, no seke, barruan... Galtzerdi bat, Guazen inobatzera barruan, gure bileretan, flipas. Horge ideiak ez unas tarantuladas que flipas. Baina, zen genuen, guazen inobatzera barruan dagoen kontzeptuarekin. Eta atako disko klasiko batean. Holan, jendea erosten du, geho sorpresa barruan dago entzute duzunean ez. Hor dago fusioa. Hor dago benetazko berria hori, baina guztientzat. Elkarrera jun eta nire alabantzat, nire Dupla eta barruan entzun sorpresita. Badaude, 12 sorpresita, denetarik. 12 denetarik, gainera, denetarik. Bat eta bestie,
danak ezberdinak. Bai. Danak ezberdinak, baina, bueno, soinu hau be bai, gainera soinuari buruz galdeteko txutie, grabatu Aritxarregi Gazte, grabatu duzu eta nasketak Barcelonan, badakolako sekulako sotasuna daukalako diskuek, hasita maitu, baina ze kantu ezberdinak be bai. Baina esango nuke oso disko zue dela, batzutan kantu ezberdinak dituzten diskuek ez dielako zuek. Ez dakitzu lertzen da. Bai. Hombre, saietu gea, behintzat, denai ematen digun barniza berdina izatea. Nasketa tipo horreinak egin ditu, kantu bakoitza palo bat. Nahi ez duen lekutik altze dezu, eta nahi ez duen lekura eramate dezu, baina denak paketxin berian doaz. Bai, horretik ere bai pixkatu diskoan izena, ez? Nahieran, nahieran da nahi degun hain deu, nahi degun bezala, gure etxian, nahi degun jendiakin, komplejurik gabe, palo bat eman, beste palo bat eman, eta hortxe da. Eta hor ikuste dira bideoklipak. Lagun batzuekin, ze presupuesto, venga. Catering, sagardo zea bat hartu. Kupela bat hartu. Txandal bat jarri. Fuera, tu. Eta larun batean... Tapia taleturiari, da venga. Toma por culo. Es que, así, benetan. Eta larun batean, aguraineko jaietan, biok, tu. Zer, eta torren larun batean ingo du festa bat, jende hasi liatzen tabernan bertan, lista de WhatsApp, tu no te rajes, aste artean dituko dizut, pum, datorren larun batean bideoklipa grabatuta. Aste azkenean atera. Así. Musika konpartitzeko dalako. Bai, eta nahieran izan da lehen igual pixkate, diskonekin nahi genuen, pim. Ja medio batzuk baitugu, orduan aldeu egin. Grabau, atera, así que prestat, nahi duguna. Nahieran ibili geha eta nahi dugu holan ibili. Lehenengo disko luzea, lehenengo kantuetatik, lehenengo disko luzera, ze aldatzen da? Nahi dut esan, hasieran dalako zeuek, bi mutili gazte, gainera, esaten zabiltz, konpleju barik, baina eskemak apurtzeko gogoz etorrez dinetenak, diskonetan ikusten dalako konplejo barik bestelako eskema batzutara joteko ez daukazuela inongo problemarik bez. Baina nahi dut esan, hasiera horretan, dupla aurkezten Daniel. Bi mutili gaizto. Bai, eta honetan, are gaiztoa, musikan are makarragoak. Hasien, porque gu azkenan oso... Baina ja erakutsi barik, gaiztuek zarina, ez da gizena esan? Beitu portada. Ez da... Beitu Malibu. Beitu Malibu, ai. Baina barruan, hain maz kaina, inoiz baino kaina gehiago. Roka dau, Roka dau eta hitz esplizituak eta gauza... Eta gitarra dauz, da bateria dau, eta indarra dau. Arregi power. Makina, arregi. Hortxe bitekenean. Disko honetarako bidien balio izan du, esan duguna, aurkezten zui ez duen burue, dupla moduen, ezagun egiten zarete. Gitxi gora bera, eta bitu ze sasoitan gauzen. Tanok dakigu dupla, zer dan, gitxi gora bera. Orain bazatozie, lan barriarekin, zuzenekoak emon eta gero. Zematen eragin da horrek danak diskorako? Asko, nik uste zuzenekoan antza gehiago dakala diskonek. Ematen du, gitarra bateria sartu ditugu askoz gehiago. Daga maz, kaina. Gu kontzertuetan ematen genuen kaina gehiago, antzematen zena baino. Bideoklipaten eta gure abestiak igual gehiago jorratzen genuen elektronikagoa, pixkat maz, popi. Eta kontzertuetan... Guk abestia lehen igual youtubera igotzen genuen eta gero jartzen ginen, nola joko dugu hau zuzenean. Ez genuen sortze prozesu hori etzan instrumentuak hartuta ozan gehi ordenadorian, bideoklipain, YouTube, eta gero, hostiatu. Guajo behar dugu. Eta gero kontzertuetan bai, zertzen riff, rock and rolleros, ez dakiz zer, eta hori oain bai grabatu ditugu. Eta kontrolatu zarete, orain hori grabatuta, zuzenerako. Gurea da, natura. Bestelako hori da? Bestelako joku bat. Ematen duela. Oso ondo lagunduta gonzari, Bai. Plazerra. Guretzako opari bat izan da. Nahieran sortu zen, nahieran lehenengo izena. Hengo dugu, nahi dugu. Flipas. Pero nahi dugun pertsonekin, eta hasi ginen jendea tanteatzen. Eta guretzako azpen opari bat izan da. Nola orain daukago aukera jende horiekin teitzeko, bere zenbakia lortzeko, lehen. Imaginatu, agurainen, peio eskaketeneko zenbakia. Orain, erreza da. Ezagutu zurako, ez dakiz ere bere lagun bat ezagutzetzu, o bere... bagoazen egitea. Claro, hostias. Peioskak eitan, Zaia. Zaia. Oso kanta politxe, Zaiarena, konforme.
bueno, hor badaukazue, bueno, zuen nukitu hori eta sampler da beran ahotxe zoragarri hori bebai, zuen herrikide ezinbesteko batzuk bebai. Bai, nago herriko kriua. Kaotiko Evaristo sondo entzuten da ganera, oso kanta kaineru edana. Bai. Hoi omenaldi bat, aguraineko jendeai. Eta letra da falta de riego, talde punki bat agurainen egon zan talde punki. Eta letra hasierako kanta, osea, azkenan da omenaldi bat aguraineko jendeak, hau, notenena, claro, zen falta de riego, más punki, eta hori gu txikitatik entzun dugu musika izan. Eta Evaristo egin abestea adibidez. Hori guretzako, kriston. Bai, kaotiko hori gehitu eta etortzia. Eta etortzea, guailiko, eta Evaristo egin hor berarekin egotea, txiki da gitarrista gatillazo, orain eskabadora. Deitzea, un solito de gitarra tal, de puta madre, no sé qué, aguraineko jendea. Sartu zarete, aguraineko seme kutxunen zerrenda horretan, orduen, zuek bebai. Handiko horre, igual. Bueno, handik gauzak izatea. Baina bai, hori da, agurainek, osea, omenaldi txiki bat. Gure, hori bai dela gure folklorea. Falta de riego, kaotiko, La Polla, aguraineko diskoiek. Tapia eta Leturia, esan dugu. Tapia eta Leturia eta gainera bideokliparekin eta apurtzuete ikusten argazkitekin eta ikusten hasi ginena, Dupla eta Tapia eta Leturia. Zelan batzen da Dupla eta Tapia eta Leturia, esate baterako? Kanta proiektua hor txeon. Kanta, osea, lehenengo, osea, eski hau da haien bersioa da. Haiena da originalmente kanta. Orduan gu hasi ginen, sampleatzen trikitisa hori, letra antzati bat hartzen ez dakiz zer, eta gero ezautzen dugu Leturian alaba, eta haren bidez, Leturia liatu gendun, gero tal, arregik deitu zion Tapiari, Egunean bertan, zu bihar amabitan. Hemen trikitia grabatzeko eta hotxa batzuk. Aguneako gazte pare bat hor zuen kanta batu egin dutela, ara gertu zen, increíble. Ez que nahiera, hor bazkaltzen, baina eta biherrikoa dela, ostia, deitu diozu, no? Deitu. Dalitzeta Tapia oso lagunetik ez? Bai. Hau ez gen hori. Bai, izan da dena elkar punta. Ez genuen, espero, bideoklipa ez genion ateria behar, baina entzun genuen lehenengo mixak, esan genuen, hori da. Hori ate behar dugu, ja. Zuek animatu, eurek animatu. Gustatu zitzaidalako aurreko elkarrizketatik, hemen egon zinen, baina gero tarteka gauze osonak erantzuten, eta gustatu zitzaidan tarteka. Dena. Izan da denaren egin diguten elkarrizketarik onena. Aize ondo. Eta egin ditugu, nahikotxo. Hombre, igual baina egin ditugu, eta zure horrena. Badakizu zer gustatu zitzaidan folklore, azkenien, katxondeorako berba baten moduen zegoelako jarrita hor, ze musika ekartzen zenuten kontuan izan da, bai gero zuen ikuspegi zabala esaten zabiltziena. Claro, ni hau agurainen Evaristo entzuten, hortik nator eta hau egiten dut. Gaur egungo, musikari bat nahielako, ezta? Gustatzen zait folklore, zelan ulertzen zuien, kate begi moduen. Azkenien, hau bada, danok gara, folklore, kate begi, horretako kide. Argita gartu. Eta hau bada, hau ez bada folklorea kantua badide. Ez hori da, baina folklorea berritu behar da. Ez bestela ez da, beharrezkoa da. Gu ari baina talde asko ari egiten, gero eta gehiago. Nio supozik nago horrekin. Gu etorri ginenean, etorri ginenean igual bai, baina hasieran eta bain, entzute duzu irratia, egungia entzuten, kantu pare bat euskal, eta ondo sonatzen, ondo iten, bai, egia da, gainera hori, pare bat urtetan izan dara, boom hori, esaten gabiltzen, lehenengoko samplerrak eta txandalak entzun eta ikusi, eta esan, eta zer da hau, eta orain, horren beste zabaldu dana be, bai. Eta gainera kalitatearek, bago denetare, baina kalitatezko eta oso ikutu pertsonala, bakoitza bere zera ematen, baina badago eztena bat, olatu berri hori esan genuena. Badabil. Bazebilen, guain bizibilidade gehiago matez aiore, bai, normala dalako, naturala dalako. Eta publikoa ere ahi da ulertzen, eta ahi da kontzertuera juten. Ze publiko da, publiko dana? Dena, ez dira gazteak. Badira, baina edadeko jendea. Zuen kafa entzokikora joango naizelako, ni edadeko jentea nahi. Edo espiritue da, gaztie.
Ez, da. Edo espiritu musikala? Ez, kultura, batez ere, hombre, hemen ari gara hitz egiten, gehiago igual euskal musika, baina euskal musika kontsumitzen dutenek, edade guztietakoa dira. Guzti hor, gure kontzertu. Dupla ulertzeko zuzenan ikusi behar dalako. Bai. Hori esan duzu inoiz, eta ados nahu, esango nuke, nik zuek lehen ikusita, gero esan dudala, zer da hau, segurazki, alderantziz, nintzateke iritsiko bez. Kaliteke. Edo bai, baina zuzenan ikusita zema laguntzen dauen? Bai, gure argi geneukan, gure puntu potentena, hasieratik bagenekien zuzeneko ziala, porque gu hortik etortzen geaz gea raperos de kantuak. Gu egun geha jotzen, eta gero esan dugu, talde bat egin barra dugu. Baina gurea da jotzea. Eta horretarako grabatzea ditugu kantuak, kontzertuak emateko zeraki. Gurea da kontzertuak ematea, argi eta gari. Zuzenekoak eskaintzie, baina kantuak egin eta diskonetan, sekulako diskue atara duzue, esan dugu, udan grabatuta, nasketa horiek eta esan duguna, oso soinu garbia dauka honek. Naste borraste asko egon arren... Nik uste zaila izan dela hona. Bai, flipatuko zuen honek. Bartzelanako tipo bat. Tipoa zona da, tipoa naste ditu top. Gu hori bilatu genuen ere. Kap asko, ahotsak, detaile asko, baina oso ondo nabaritzen dienak be bai. Kristolan nahi. Hor daulana, hor daugustu eta zuen aldetik be bai, esaten zuena. Zuzenekora noa, baina diskoari kariño be bai, azkenin kariño hartuko eta zuien, diskoari kariño objetu moduen be bai. Ostra, aspertuta gaudela ja. Atera baino lehen ja aspertu zea, luze junda, nahi luze intzat prozesua, buelta bat gero ez dakiz, igual ahotxo batzu falta dira ez dakiz. Grabala hostia, igual urterrian beha horrekin. Guain arte beste dinamika batian gauden, eta guain, a ber. Hildu zaigu ondo, oso pozik, baina hostia. Disko oso ondo dau. Bai, eskerrik asko. Disko oso ondo dau. Eta disko entzuteko zuzeneko proposamena ikusi behar, baina ez daukat zalantzarik... Berria izango da. Hau oso divertigarria izango dela. Zelan izango da zuzenekue? Dena berria. Data batzuk bat ditugu eta ikusten gabiltz. Euskal Herrian, Euskal Herritik kanpo. Badaukazu asmoe bai, gari eukizu jebe bai. Pandemia eta honek kontu godanak, baina eukizu jebe bai. Ez dakit, dedikatzeko? Zegoen maitasuna eta denpora proiektu honi? Denbora asko, honekin bai lan egin dugu... topea. Tope. Kanpoan kontzertuak? Bai, hor guaz, Murtzia, Zaragoza, Madrid, Valencia, Zamora, Segovia... Datorren jenteak zesaten du? Nik uste, jende animatze baldin bada gustatuko zaiola, porque berdin du euskaraz ulertzea zu ikuste duzu bi tipo musika egiten, berdin du hemen, Alemanian, Nueva Yorken da musika. Hori, igual ez zaizu gustatzen, ez zaizulako gustatzen, baina euskara edo hori... Niri, guri, gu beti entzun izan dugu ulertzen ez genuen musika, betian. Beraz nik uste jendea iristeko gure da musika, horakazu. Bai, eta gehiago zuzenian. Baina euskara aukeratzen zuie bai? Bueno, eta gaztelania. Nahieran. Bai, natural atera zegoen. Bai, ez dugu egon pentsatzen benga, gengo euskeraz. Bai, sartu baitugu 3 eta 7, porque ez da... ¿Qué más? Hau, kaotiko natazi, gaztelania. Erderaz, claro. Erderaz. Tapia talerurekin, bestea, suena euskeraz. Pancho, Zo. Euskeraz genuen zen genuen, que Valencia ematen dio. Horrekin ere bueltak eman ditugu, que flik. Osea, pentsatu inzui, diskonetan? Baita bestea, Pentsatu zui, Gutxi baina, bai. Pentsatu zui asko, eta grabatu, eta denpora emon. Gainera, superluze, zein hilebete ez zer. Bueno, bada, Bai, bada. Medikuntzako lizentziatori atarateko modu toki, Zein hilebetetan nekatu eskero? Si, baina unibertsitatean ez dezuan bestalan egiten, Ni universitatean egon naiz, ni magisteritza, no pegaba ni serio. Hostia, baina hemen bai, porque azkenean da 24/7.
zu haizea burua ematen, geho porrak hartu genituen ere, hor 10-15 egun. Bai, nerako eta txarrerako izango da, ezta? Nahi dut esan, pasa, zeu ikusi honek balio du, idea bat, beste bat. Nekagarria da be bai, baina gero hain zeurie da. Ja. Bata, ez dugu asko deskartatu diskondan, Kanta bat pare bat jundia kanpora, baina... Ez, sorkuntza prozesua izan zen, super, niretzako behintzat polita, en plan, genituen kanta, glasae, venga, kanta, presiorik gabe. Eta gero luze junda maketazio hori. Ahots hori, detalle hori, entzun, kita, pon, ja, proproduzio hori, ja. Baina sorkuntza hor lehenengo 5 hilabeteak kantuak egin. Hau sartuko dugu, trikitiza hor, trap, doinuekin, probatzen gero gauza batzuk ere sakarrotea botatzen, hori polita izan da. Sorkuntza bizon artien eitzen zuia? Bai. Edo bakotxa berana, gero konpartitu. Ba, segun, kanta batzutan igual honek ekartzen du zerbait, bestetan nik eramate zerbait, baina bukatu eta forma eman bien artean. Baten bat ere egin dugu zerotik, diez kontra esanako gitarra hartu, letra hor momentuan bion artean, Bai. Depende, eguna ere. Zema denpora batera? Egun oso batxan, Bai. Horretarako lagunak izan bihar, Hombre. Bai, horrek bai, ez da? Horrek irauten du. Bai, horrek irauten du. Txupatxuzetik mortadelara horrek irauten du. Eta gainera, plana bada irautie. Duplari, iruditzen zaialako oso azkar doan proiektu bat ala. Dupla, zeskatuko txagu? Dinot, epe ertainean ikusten zarete, hau egiten? Epe guztien, edo egunero gu ez benetan? Kontzertua baitugu horiek bete behar da. Hombre, bain guztora gaude, hau egiten. Osa, gurea bai izan zen, bazen proiektu, elegante bat sortzea, ez bazen... Osa, bagenekien ganora zibiltzeko eta ondo egiteko denbora behar dela. Ez dakit denbora hori zen bat izango den, momento disko hau, bai, zuzenekoak, atope, bai. Gozatzen zuie? Bai, eta bain, bai, atope. Osea, gozatzen dugu hor estudioan eta... Friki batzu. Ordu hori esartuta ere gozatzen dugu, baina ahora viene lo guapo. Claro, bain dago ospakizuna. Fun, elkar, y a funcionar. Baina azte bururo jotzea, eso es lo que mola. Claro. Eta kantuak egitea ere, baina dena produ, telefono, deitura. Hori es una mierda. Esan niri? Claro. Ba, hemen hau egitea... Hemen zuek azegoti ondo. Baina hor atzeko dauen... Grabatzeko ordu hau, baina gero goiz osua hor... Telefono zuei esplikatzi eseruten etorri bizarien? Claro. Bigarren atia, bigarren pisuan hor... Garajetik sartu. Produ jasi, hori da. Garri deneia. Ekarri, deneia eta txertaketa eskatzen dugu, agiria. Hemen danak txertaketa agiria dako, diskonek gure nahiak asetzeko balio izan du. Guri asko da, Espero zuri ere lagungarri izatea. Bai, oso politxe da, nuen itxaroten hau zuen gandik. Dinot, hain mortadela gozo geratzea. Ze pasa da? Hortxe. Maite minduzari edo zozen? Ba gaude. Maite minduta, beti egon gara maite minduta. Ez, bueno, hoi, a ber, nahiko lanatea zan, baina nahieran zer da. Gure nahiak asetzeko balio zen dugu, osea, guretzako izan da, gure, musika. Hau, disko baino gehiago kontzertuan musika gu hotik altxatzen gara eta musikan pentsatzen dugu. Hora juten gara, gure musika bideo mundu hau, dupla mundu hau. Hori da gure eztea. Bai, eta hor disko horretan daola, osea, guk nahi izan deuna indeu. Osea, indeu kantak nahi izan deun jendiakin, grabatu deun nahi izan deun jendiakin. Presupuestua gaztetu dugu ere, osea. Presupuestua tranquilamente gastatu dugu. Osea, nahi eran, eta horrek ere mate izu lasaitasun bat, o satisfazio bat, de decir, ya está, tu. Osea, hecho, bizitza no nahi izan mitiko, dena, eta... nola da, plantar un árbol, Ahí está. escribir un libro, ba, gu disko bat, eta ere disko fisikoa hau egin dut. Ni ez dakit, 27 urte nituenean hori egin nuen. Hori emate dizu nola baiteko ditu. Bai, ez du deunok egiten. Hori da. Eta gainera gu egin dugu ez disko bat, porque gu neukan disko bat 16 urtekin.
Hau da diskoia, Hau diskoe oso ondo dau. Musika, esango nukelako, lehenengo zuen proposamenetan musika aldetik zala barritasun hori guztia, letrak, kantak badauz disko honetan, gauzak kontatzeko, gauzak esateko, iristeko, letran pisua bebai, aldaketa bat, sentitu zuien zekin, zer espresatzeko behar izan hombre, alde bat ikusi genuen hasieratik. Folklore izan zen, guk beti lehenengo pertsonan abesten dugu. Gure movidaz. Baina hemen nahi genuen zu 50 urte, 20 urte izan, neska, mutila, ez dakiz zer, identifikatuta egotea kantuekin ere. Ez abestea bakarrik gure prismetatik baizik eta historia kontatzea. Herriko pertsonai batena bagoazten pertsonai horren barruan sartzea, ez gure ikuspuntu, guazen 30 urteko neska baten ikuspuntuan jartzea, horrekin, Sararekin ere hitz egin, guazen kontatzea historia hau. Ez nire historia baizik eta pertsona baten historia, eta sorkuntza horretan bai hori orain arte ez genuen egiten. Baina zure gertutasunetik, gero zeuk kantatzen zulako? Eta gu gara eta lehenengo pertsona. Lehenengo pertsona dago. Hori beti. Fraseatzeko ere errazago delako lehenengo pertsonan pa. Eta ematen du, ematen dituzu, ostia, ari zara biluzten hor. Baina zaitu geha hori. Bueno, aukera, disko entzuteko, digitalien noski, baina aukera disko polita eskuratzeko bebai, eta zeuen sareetan sartu eta web horrian eta bar eta informazio eskuratuta, zorionak emon. Disko egaitxik eta asko gozatzen zuien eta alkarrik usten garan, zuzenekuen, benetan merezi duen proposamanetako bat zaretelako. Kanto bat jo bebai, hemen. Bueno, hemen moldatu behar diez gauzek, ez da? Claro, gure baldintzetan. Ba, ez pentsa, Ez, ondo. Hemen ez du entzuten bateria bakarrik entzute ez du, Gero ja telebistan se eskutxa dela, hostia, baino. Bestela ondo, guk normal. Zaukeratu zuie, ze kanta entzungu? Azkenekoa. Animali. Zertarako? Animali da apologia pixkat al despendole. Pixkat nahi ez du nahiteko, lasai, animali bihurtzeko zera hori. Behar dugu. Badakit igual bakoitzak ulertuko du nahi duen eran, baina behar dugu. Etxean bakarrik izan daiteke, baina animali hori atera bar dugu. Bakoitza berea. Garita bainat, gauza bat eskatuko zuti, Zerroza bat hartu nahi dut zeuekaz. Ilunpetan. Nahi zunean. Bai, Kafantzo gizen kontzertu eta gero. Noiz da? Amabostean? Bada... Urtarrila, bai, osteguna da. Ojo, gero ostiralian grabaketa? Claro. Ostia. Bai, bueno, sekretu eta lot esan, ostiralero moduen. Vale. Bai, ostegunetan egoten garago, bai, kontzertu eta ikusten. Asteburuan, así que... Asteburuan Durangon? Durangon. Bale, ni bai. Diskoakin eta bueltaka, así que... Oso ondo, ni bai. Durangon nibiliko, bai. Oso ondo ikusiko gara. Eskerrik asko etortzi arren. Garita bainat, super erreza da zuri elkarrezketa bat egitea. Mila esker. Ba, erreza da. Kontraku, Ondo, bai. Oso labur erantzuten zui, Bai. Eta hori ona o txarra da? Hori niretzat txarra. Bale. Alegin gehiago inbidot. Baina zuen estiloa da. Claro, eske gu ez... Eske olakoa gara zin. Eske gu ustegu... Baina esplikatzen geha, oze, ulertzen zaigu. Bai, ulertzen da, ulertzen. Bai, anekdota txiki bat. Adibidez, jendea aserretu da pixkat, porque pasan larun batean ez ginen jun jendeai agurtzea eta zi. Pero gu pentsatzen, nor nahi du gurekin hitz egin? Si somos el beñadio gari, ez elekutan hartuta. Baina jendea, ostia, nahi genuen zuekin hitz egin, hitz egin. Baina gu ez dugu pentsatzen hain... Bueno, badauka bere grazia, Bai. Olak usari eta holan hartu, eta holan hartu, eta hau da dauena. Dupla, placer bat, badatoz, bitu, horrek Andrak dantzara datoz. Ana eta Maite dantzara datoz. Garita bainat eskerrik asko, etortzi arren, entzungo zaitzu... Segurra. Bai, hartu lekuen. Eskerrik asko hirugarrenak hartu jenari bai, Bai, apa Julen, Eskerrik asko Julen eri bai, Produkzio lanak Julenelako jendearekin eginda oso eroso egiten diolako bai.
Bueno, dupla nahieran entzun hau sarien entzun hau diskuen, eta ia zeritzea dukazuen, eta ikusi ingurutik badabiltzen zuzanen ikusteko modukoa dalako. Barne pizti atera hadi, ez duzu behar inbeste blin-blin, ringainean Mohamed Ali, bihurtu zara animali. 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 Stresendoak ipurdi gogorra, praka estuak ron Coca-Cola, bosta sola zite mola, lista luzea da ponte ala kola, aldaka mutzean denak zoro bilakatzen, reketoiaren iritzia hasi ginen aldatzen, du platazo bosko raiuetan sonatzen, tentuz kuadrilla oso abatzen danen, gaur ganaiet, baina zurekin ez, porkulo hartzea juntzaitez darren, gaur zerre kalimotxo. Y ese bobo que me coma todo el... Fuerte se forta la corfo, jure si te forta la red. Animal. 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 Dupla taldea Agurainetik, apaiazki mila esker. Hau Beñat eta Gari, dupla taldea Agurainetik eta euren lehenengo disko luzebe eskuen artean nahieran. Eskerrik asko, 21. mendeko Euskal Herria maite goini, eta gu dantzan. Gu dantzan, ia... Tarrapa gaitzala dantzan. Bai, alaxi izan dadila, iazti. Arratxaldeon. Egin dugu dantzapur bat. Dantza. Bueno, gustatzen zaigu duplaren proposamena bai, Bestelako proposamen bat zozketa dukagulako abian, eta urte osoko bonoak banatu behar ditugu Euskadiko Orkestra ikusteko, ahoztagoa bildu ITB.eusen egongo gara, eta bertan zehaztu mesedez Bilbon, Donostian edo Gasteizen eskuratu nahi dituzuen urteko abono horiek 3 irabazle izango dira, baina bakoitzak 2 bono eskuratuko ditu, orduen batentzat, eta sekulako oparia da, iristen ari da, emaila asko, eskerrik asko, gudanak guztiak batzen ari gara, eta egingo dugu zozketa, ekarriko ditugu mai gainera papeltxu guztiak, eta atarako dugu, badagokion irabazlearen izen hori, eta plazar bat izango da, honelako saria zeuen artien banatzie. Ahoztagoa bildua ITB.eus, sekulako saria daukagulako. Maite, bueno, sustatu, 20. urte urruna kontatuko dida, zauzen modu zilezinetan? Oso gustora, eta gainera ospatu beharreko zerbait da, ez? 20 urte webean eta euskaraz, nik uste olako hito bat oitako bada, ez? Erronka handi bat izan da, bizirautea, ze web horiek hasi zirenean, hortxe ikusten ari gara, nik uste hori hasierako momentua da, agurrak eta egiten ari ginenean, baina gero, mai inguru batera bildu ziren, armiarma.eus, dantzan.eus, Wikipedia ere bada horko parte hori sustaturekin batera, ez, hortxe horiera. Arabolaza, dantzan.eusekoa, eta oso politi izan zan, ze galdetu genien ia, zemuz, 20 urte hauetan, ze espektatiba zituzten sortu ziren. 20 urte asko da? Ez dira konturatzen, horregatik esaten dut. Asko da, eta 20. urte urruna ikusi banean, 20. urte urruna, dagoeneko, non geunden, maite non gaude, eta zerbait egin da, eta zerbait eta hain garrantzitsua? Oso garrantzitsua da, ze 20 urte hauetan denetarik gertatu da, eta denetarik gertatu
gertatu da interneten, pentsa zenbat gauza ekartzen ditugun une oro, zenbat gauza aldatzen ari diren, eta hauek jarraitzen dute hor. Eta gainera, garai hartan gogoratzen baldin badezue blogak ziren, parte oso garrantzitsua, webean, etzan 2.0 hasi zen garai hori, ez? Hasi zenean, interakzio hori, lehen bakarrik irakurri egiten ziren gauzak eta bar, eta gero jazan, irakurri prosumitzaile edo figura hori sartu zenean, ez? Irakurri, baino baita editatu egin Wikipediaren kasuan adibidez eta horrelako kontuak. Ordu nola ez da izango garrantzitsua 20 urte horretan egotea. Ez dira lehenengoak edo beraiek bakarrik 20 urte hauetan, baino bai izan dira Luitxo eta Kodesintaxekoek begira egon ziren hau prestatzeko garaian, eta zeintzuk hasi ziren euskaraz garai hartan eta barrez. Eta horra saltzen da, Eibarren blogak egin zituzten komunidade hori, eta kontatzen zuten, nola, mila anekdota ez, baina nola posta zerrenda batekin hasi ziren, eta posta zerrenda horretan kontatzen zituzten, zalantzak, eta bar. Eta gero hor ikusten ari garen hori, ez denei pasatzea, ze hor ikusten dugun hori Mikel Artetxe, da Facebooken lan egiten ari da adimen artifizialeran. Osea, guatzen zate guk denboa guztien Facebook beste adimen artifiziala, gero hori, demora ematen baldin badu komentatuko ditugu gauza gehiago, justu berak intzun interbentzio txiki bat, petxakutsa formatuta, lehenengo hiek, lau hiek ikusi ondoren, eta gero pasauko gera oain Goizalde eta Goizalde Landabaso eta Leiren Arbaiza ere beraiek parte hartu zuten horretan, baina bigarren tramoan edo fase horretan egon ziren petxakutsa motako hitzaldi labur-laburrak. Eta Mikel Handika Londresetik sartu zen, eta pixka bat egin zuen zer zegoen zertan dagoen hizkuntza teknologia, zer ari dan garatzen, eta batez ere, zer egin behar dugun euskaldunok ingurune digital horretan, ez? Hainbatetan eta hainbatetan hitz egin dugun gauzaiek, edukiak sortu, partekatu. 20 urteko balantzea, ona? Bai, oso ona, zalantzarik gabe, esan nahi dut, hor agian amaieran Luitxok esandako hitz batzuekin, ez, eta beak Asier Etxeberria gogoan duze, Asier Etxeberria, ez da bera aipatu zuen oso politia izan zen, ze hitzak eskaini zizkion, ze beti sustatu eta zuzeu Asierrek egindako agerkari baita digitala, etxai moduan edo ikusi izan dira, eta berak esan zion, nola esaten zuten hasieratik guk geuk egin beharko dugula, betik gora etorri beharko dela zurrunbil hori, ez? Eta nik uste dut Euskararen ingurune digitalean zerbait garbi balin badago da, egon dela, estanda hori betik etorri dela, ez? Librezale bezalako proiektuekin, Wikipedia eta horrelako kontuekin. Orduan, nik uste dut ederra izan zala eta gaina lagunekin biltzea zer gehiago, ez? Maite, lehenengo egunetik gainera zu hor, horra itxizara gure aditu honetan kontuetan. Bai, ana aprobetxatuko dut, ez da besterik albistegi guztietan aldaera berria, eta berriro COVID-ari buruz berbetan gabiltz, Omikron aldaera berria. Zer esan dezakegu, orain, besaten da bielako kutsagarria bai, baina gian, ez dela... Ez dakigu. Esatia daukaguna da, ikertzen ari direla eta ez dakiguna. Badakigu dauzkala mutazio gehiago orain arte izan dituzten sortu diren beste aldaerak baina ez dakigu gehiago izateak ekartzen duen aldaketarik. Transmisioan, gaixotasunaren larritasunean, edo tratamentuei eta txertoei ihes egiteko aukeretan. Horiek dira kezkatzeko puntuak, eta hori da ikertzen ari direna. Transmisioan logikoa da, Hego Afrikan detektatu duten lekuan, izatea azkarrago transmititzen dena, gutxiago daudelako txertatuta, baina ez dakigu. Orduan, alde horretatik itxoinin berda, eta titularretatik eta pixkat zuhurtzia, ez, betikoa. Eta Osasunaren Mundu Erakundeak atzo bertan eman zituna azkeneko albisteak eta dakiten azkenekoa, eta hori zantzuten. Itxaron egin behar dela eta aztertu egin behar dela. Eta bitartean, gomendatu zuen, batetik jarraitzea txertaketarekin, honek erakusten duelako askotan esan dugun, ze beharrezkoa dan, mundu osoan banatuta egotea txertaketa, ez guk bilatzea txertoak 3. txertua, umeak ere bitartean lehentasuna izan beharko lukeenean, hori mundu osoan banatzea, eta honek erakusten du, benetan ze importantea da. Baina, aditu bati entzuten nion, behintzet, badaudela, aditu bati entzuten nion esaten,
txerto zenbakia badagoela, 11.000 milioi dosi esate baterako badaudela, baina dana gordeta. Claro, hori da, hori da. Geuk. Bai, janari jakin gertatzen dana. Danok jateko adina badago, baina danok ez eujaten ez, gauza bera da. Orduan, alde batetik da hori, eta bestetik, gainerako neurriak, prebentzio neurriak, distantzia, maskara eta ireztapenak jarraitzen dute izaten prebentzio neurriak edozein aldaerarekiko. Orduan, bitartean hoiei goazen eustea, ez da, eta gungo gea jakiten. Gu gaude privilegioko egoera batean, eta ez da bat ere etikoa egiten ari garena, ez? Justu zaurgarrienak direnak eta aulenak dauden herrialde hoiei atiak itxi gainera, orain, komertziorako eta oztopoak eta mugak jarri, ezer eta gua igri garenean gainera, hori. Dosi guztiak guretzako gordetzen. Pandemiaren egoera kezkagarria dela, diote, osasun arduradunek, Osakidetzatik esan da, inzidentziaren gorakada hori, nabarmena, ze ari da gertatzen, Ana? Faktore pila bat, ez da? Batetik, oantxe aipatu ditudan prebentzio neurri hauekin nekatuta gaude, eta ulertu dugu, gaizki ulertuta, txertatuta egon ezkero, baina gainerako guztia ahaztea daukagula, eta karri ikusten ari gara ez dela nahikoa txertatuta egotearekin norbera. Egon behar dula txertatuta jende guztiak eta jende guztia ez dago txertatuta. 3. dosia hartzea baino, importante hor litzateke, txertatuta dauden adin ertaineko horiek txertatzea. Zadin nagusikoak horiek bai hartu behar dute 3. eta ari dira hartzen. Eta ikusten dute, hori eraginkorra dela eta oso ondo. Orduan batetik dago hori, ez? Inzidentziari utzi egiten diogula hilotzen, badakigu virusak zirrikitua topatzen dula, eta umeek transmititzen dute ere bai, orduan, hori, falta direnak txertatzeko horiek nola bultzatu, ze estrategia jarraitu, hori izan berko litzateke lehentasunan ere ustez. Eta gero beste gauza bada, gainera, haida ikusten ziklikoa da, ez, portaera virus honena. Baina batez ere, gainerako koronavirusak, gure artean daudenak, sasoi honetakoa dira, udazken eta negukoak. Udazkenean eta neguan, gainera, barruan pilatzen gea, eguraldi honekin zer esanik ez. Orduan, portaerak ere laguntzen du batetik, eta bestetik, litekena da sasoikoa izatiak ere, klimaren, eguraldiaren baldintzek, ezetasunak eta temperaturek eta laguntzea gainera gehiago edatzen. Nola Europaren iparraldean hasi zen, ematen du baietz badaukala horrekin ere zer ikusia. Adibidez, penintsulan ere hegoaldean, oraindik hobeto daude penintsularen iparraldean baino. Orduan, horrek ematen dizkigu pistak baita ere, mendik aurrera, sasoiari ere begiratzeko, eta hori ere hasieratik ari dira ikertzen, eta bai. Claro, osotasunean begiratu behar zaiola honi, argi geratzen zaigu, naiz eta gero geure zenbakietan, geure mugetan mugitzen garen, eta zer egin gure uniekaz, eta zer egin 3. dosiarekin eta bar. Baina, zuk esan dezun, azkenean askoz goragotik handa, ez? Txertua da daukagun estrategiatako bat, baina gelditzen zaizkigu beste hainbat direla, lehenengo arreta indartu, lehendikan zeola ja kolpatua, eta orain zer esanik ez, nekatuta daude, oso baliabide gutxirekin ari dira lanean, ez dire iristen, eta orduan adibidez, testatuta jarraitu egiteko, lehen ere lanak balima zeuzkaten, imaginatu orain, asko sokerra daude. Autotestena ez da erabiltzen, beste lekuetan erabiltzen den neurri berean, ez dakigu zergatik. Igual hori implementatu berko litzateke, eguen badauzkagu testak, badakigu zertarako balio duten, eta zertarako ez, baina balio dute, eta ondo erabilezkero laguntza ondia izango litzateke. Orduan, nik uste dut, gauza asko egin daitezkeenak ez garela egiten ari aireztapenarekin askotan esan dugu, airaren kalitatea neurtzeko eta bermatzeko arnazten dugun aire horretan, ez da hola partikula birikorik eta iragazkiak, aireztapen sistemak, horre ere ez da inbertitu beharra dina. COVID pasaportea, Ana? Bai. Nik uste dut, lehen esaten nuen, etzela eraginkorra ikusita Nafarroan, bere ala jarri baino lehen eta iragarri dutenetik, jendea bultzatu dutela, txertatzera ezakit, zer esan. Hor oso garbi ikusten da, zein darra daukan gizartean kontsumo ohitura batzuk, eta ze pentsatu ikaragarria ematen du.
benetan hori da arrazoia daukazuna txertatzekoa, eta ez zure ingurukoak babestea. Oso gaizki hitz egiten dugutaz, Kontsumo ohiturak eta zigorrak. Hau da, zigortzea norbait, ezin duzu honetan parte hartu, eta ez dakiz zer, ez? Nire txunditutan nago horrekin. Bueno, eta gero hori da, ja beste alde batetik, gainera, irikitzen du ate nahiko arriskutsua, baldintza batzuk betetzen ez dituzunean, osasunarekin lotuta, ze ondorio ekarri ditzazken. Ni uste dut hori baino lehentasun batzuk badaudela eta jarriko nuke indarra beste gauza batzutan egia esan. Baina, ezakit, ikusita Nafarrokoak, pixkat. Europan ere gertatu da, Bai. Baina Europan askoz kontrako gehiago daude, txertaketaren kontrako jende gehiago dago, eta... Baina ikusi dira, hilada horiek bebai, baterako, baina, bueno, esan bezala, hemen berez, askoz jende gehiagok berez, ja badauka aldeko jarrera bat, eta oroar jendea txertatzen da. Bestelako zigorrik eta horrelako presiori gabe, ez? Aipatu genuen, Maite, Euskarianaren sorkuntza hori eta, artxibo digitala guztion eskura, kultur mailan Oierran Zabalekin hitz egiten egon ginen honi buruz, honen garrantzia bai, Maite? Bai, maila digitalean, bai, ez, eta ez dakiko duguan izango duzun, baina guain ala urte batzuk hasi zirenean hau garatzen komentatu genuen eta esan genuen egingo dugu honen jarraipena, ez? Ordu polite da, gainetik balin bada ere, aipatuta balin badago aurretik, aipatzeko, ez? Behin da berriz, sartzen balin gara edo webgune edo bilaketa eginda Euskariana hori segituan aterako zaigun non topatu bilatzaile badago eta atal ezberdinak topatu ditugu. Ez hemen izugarrizko alegina eginda artxibo ezberdinetako fondoak, horrelako, izan da pixka bat, kudeaketa publikoan dauden liburutegiak eta jaurlaritzak eta foru aldundiek eta dituzten fondoiek batzeko, biltzeko, eta baita unibertsitatetatik ekarritako gauzak eta baita fondo pribatuetatik ere. Orduan, lehenengo aldie, hainbeste gauza bildu dana gune konkretu batean. Orduan, hor bai izan litekela, hasiera baino ez dala esango nuke, gauza batzuk sartzen garenean, daude fondo bibliografiko bezala jarrita hau da, ez dugu topatuko baliabide hori gesteko batzuetan bai, ez guztietan, nik kosta egintzait topatzea, hortxe bilinei zarakatzen, eta egizateko, ematen dizu informazioa, euskal kulturaren inguruan, idatziak, bestelakoak, argazkiak, eskuizkribuak, musika, partiturak, birazerta zaigean hitz egiten, hori dena bilgune batean, dena topatzeko. Eta gero hortiken informazio bat topa dezakezu, non topatu, nora joan, dena ez dago fizikoki jeisteko moduan edo kontsultatzeko moduan, baina bai erreferentzia bibliografiko gisa. Eta gero dago gauza mordo bat, lizentzia librekin, hainbatetan esaten duguna, hori da bidea, ez dago besterik euskararentzat, ez dago beste biderik, ez balin badira egiten gauzak partekatzeko moduan lizentzia librekin, edo domeinu publikoan dagoen oro hortxe denon eskura jarrita, ezingo genuke zer egin, ze bestela, gure ozeano handi horretan, gu oso txikiak gara, ez, eta hortxe daukagu arriskua, urpetan geratzeko. Eta, horrelako ekimenek nik uste beti, behin eta berriz aipatu behar direla, zergatik hasiera bat alegin badaude Europeana, adibidez goituta gaude horrelako gauzekin, eta hor, zoragarria da, ez gero kontuan euki behar da, lehengunen ere komentatzen zena, ez, eta Luisok askotan komentatzen duena. Horrelako ekimenetan falta dira gure artxiboiek, duela 20 urtetatik ona, interneten, euskera zaritu garen, eta lehengunen ospatzen egon ginen hoien fondoak bizira irauteko olako berme bat, ez? Horiek ez daude inun artxibatuta, ez daukate agian kategoria hori edo maila hori, edo bai, ze ingelesezko testuetan adibidez, hemen honea ekarri dugu behin baino gehiagotan, archive.org, ez balin badezu ezautzen sartu, eta ikusi ze hor denetarik dago, daude liburuak, eskuragarri e-bookak, denetarik, ez? Orduan, falta zaio oraindiken ibilbide normala da, lehengo egunean aurkeztu zuten, eta nik zorionak emateaz gain bai animatuko nuke jendeak bideratzea gauza asko sorkuntza handia dago Euskaraz,
Gero, orain gure erantzukizuna da, euskaraz dagoen hori guk kontsumitzea. Ez da bakarrik eskura eta aleginak egitea eta denon dirurekin horrelako gauzak egitea. Gero ez barin bada kontsumitzen, edo ez barin bada partekatzen eta zabaltzen, ezin dugu ezer egin. Horregatik nahi nuen ekarri, zeirutzen zait, importantea dela jakitea hori hor badagoela, eta pixkanaka horrelako hortzea ikusten nahi ez, bilaketa batea eginda, ikusi, saltxeatu, harakatu, seguro sorpresa zoragarriak eramango ditugula, hori garbi dago. Espaziora goaz, Ana? Bale. Bueno, bakizu nahi guzea ezaizkit, kontu hauek asko. Bai. Gustatzen da, bueno, claro, asteroidea torre zait burura, asteroidea, meteoritoak, ez dakitxas berdintasunak zeintzuk dian, zuek badakizu harritzar bat badator gure kontra, pelikuletako moduen, eta gainera etorriko da, hau holanda bat, noizbait etorriko da. Probabilidad kontua da, bai. Claro, prestatuta dau gizakia, zelan? Armekin eta misilekin satitzen harritzar hori zati txiki zauetan. Pelikuletan ikusi degun hori, benetan probatuko dute, eta gainez kamera badauka, Eta ikusi ingo deu, datorren urtean, hemendikan urte betera, ikusiko deu, nola, bidalitako zunda honek, talka egingo duen asteroide baten kontra, eta saiatuko da horrekin, desbideratzen, noizbait etorriko balitz asteroide bat gure kontra, lurraren kontra, pelikuletan bezala, alboratu izateko. Aukeratu dute Didymos izena duen asteroide bikoitz bada, eta dauka bat txikiagoa, Dimorphos, eta horren kontra dijoa. Eta dazka, 11 milioi kilometro arako bidean, eta dijoa eguzki panelekin, zunda hori, eta izango da bilarrean bezala, joko dutak, eta orduan bere lana da desbideratzea. Hau nork egiten du? Bueno, hau egiten du batez ere NASAk. Eta batez ere... Oso ideiona, iruditzen zen. Batzuk esaten da binien. Ez da hemen, gizaki moduen batu behar gara onelako gauzen kontra egiteko. Etorkizun baten badabe, bai. Hau sendo da. Asko dauka urte pila bat proiektu honek, eta dauka asko propagandatik beti izaten duten bezala horrelako proiektuek, eta diru laguntzen menpe egoten dira, eta azkenean lortu dute martxan jartzea, ikusgarri izango da. Kontuan izan behar deu, dagoeneko, izan direla astronomoek, bidali dituztela zundak, asteroideetara, eta bueltan ekarri asteroide puixketak. Izan gara kometa batian, akordatzen zate, txuri? Txurimov, gizimenko. Hori zantzan, ikaragarri, hantxe jarri zuten baita ere zunda bat, ikusi genuen kometa bat nolakoa da, kamarekin. Bertatik bertara, eta ekarri zituzten baitare handikan puixketak. Orduan, haidea iten gauza, miresgarriak. Eta kometeak aipatu ditugula, azteko hori da. Asteroide bat izango litzateke arroka bat, daola hilda, deitzen zaio, ez dauka aktibidaderik, eta gehienak daude Marte eta Jupiterren artean gerriko bat deitzen zaio, asteroiden gerrikoan, eta antxe daude. Eta oso gutxi dira, aukera izango luketenak, beren orbitatik guriarekin talka egitekoa. Gero daude kometak. Kometak daukate orbita bat, eguzkiaren inguruan, orbita eszentriko bat, eta pasatzen dianean eguzkitik gertu, daukate izotza, eta izotz hori sublimatu egiten da, lurrundu egiten da, eta horrek sortzen du izatxa, ez da? Hortik dator koma horretatik dator izena. Eta horregatik dira politak. Oso ikusgarriak, eta dakat albiste, txarra, ze guantxe bertan badago bat ikusgai, ikusten da prismatiko eta guzti, eta datorren hilean ikusteko moduan zeon begi hutsez. Desintegratzen nahi da, eta igual ez dugu ikusterik izango. Igual belenera ez da jen. Hori da, izena du Leonard. Leonard guantxe bertan ikustia badago gure egualdiakin ez, baina bestela bilatu ezkero eta ikusten da. Eta ikusten da oso ondo hori, nola daukan bere izatxa. Eta gero beste gauza badia meteorituak izaten direla ikusten ditugun izarruxoak. Eta hori dira, arroka pusketak pasatzen direnean atmosferatik desegin egiten dira, eta lurrera iriste bali madea, meteoro bada, eta krater bat ere egin dezake inpaktuakin, ez da? Dinosauroak besteak beste desagertuztia, meteorito baten talkarekin, baina lurrate ilargia be talka batetik sortu. Hori da. Talka batetik sortuta. Bai, hori da. Bai, bananen ondoren eta hor zeuden materialak eta gero denborarekin juntzian
antolatzen, beraien arteko indarrak eta orekatzen, partikulak elkartzen, ez da, koinziditzen zutenen orbita berean, eta horrela sortu ziren, eguzki sistema bezala, beste sistema planetarioak, eta eguzki sistemaren aurrekari hoietan, klaro, imaginatu zenbat arroka zeuden guandikan suelto hortikan atzera eta aurrera. Eta badago, hipotesi onartuena, ilargiaren jaiotza esplikatzeko, eta esplikatzeko zergatik dan hain ezoikoa, ze kontuan hartu behar deu, ez dagoela horrelako ilargirik eguzki planeta osoan. Planeta gehiago badaude, baina adibidez, Saturnok dazka 100 planeta kasik. Ilargi. 100 ilargi kasik, baina asko txikiagoa dira, eta desberdina dira, eta kau bakarra, eta oso handia eta oso gertu. Eta gainera oso konposizioa antzekoa dauka lurraren. Orduan hori esplikatzeko, eta egin dituzten ereduen arabera, ematen du hori dela probableena, hipotesia da, zegoela Teia izeneko planeta bat, eta protoplaneta, ez? Eta horren kontra josun talka asteroide erraldoi batek, Marteren neurrikoak edo, eta hortikan sortutako puxkekin osatu zian alde batetik lurra, eta bere inguruan gelditu zen ilargia. Eta horrela sortu omen zen ilargia, baina hau da guain dela 4,5 milioi urte. Eta dinosauroena berriz, izan za guain dela 65 milioi urte. Eta hor ikusten da kraterra, Mexikon dago, Mexikoko golkoan, irideoarena askotan kontatu du hemen Hilariok, eta horren frogak, evidentziak badaude. Hori oso garbi ikusten da. Bueno, orduen misio bat daukagu, jarraitzeko. Hori da. Nahi duenak, eta proba egingo da, ia, batoke horrekin, eta esan duzuna, bilarreko bezala, igual. Desbideratzen den bere bidetik, eta horrela, betorkizunera begira, salbatzen gara. Eta beti bezala, azkenean ez da bakarrik helburua hori da. Teknologia bera proban jartzea, hemendikan mugiaraziko dute, orduan horre guztiak ondo funtzionatzen ote duen, oantxe bertan dago misio bat, Merkurio inguruan, ekarriko degurrena. Baita ere, teknologikoki da ikaragarrizko aurrerapena, Merkurio dago eguzkitik oso gertu. Nola egin ez urtzeko, haren orbita txiki hori jarraitzeko, oso... Planeten kontua oso ondo dau. Oso ondo dau, tartekan neurri hartzeko, guztiari be, bai. Maite zer, adimen artifiziala? Bai, adimen artifiziala, ze pixka eta olako kontuekin jarraituz eta ikusten dut. Ondo, hementxe dauket, ekarri dut, olako gida bat eta edonork kontsulta dezakena interneten, eta zer dauke gida horrek berezia, UNESCOk lehenengo aldiz ipini ditu gomendio batzuk, adimen artifiziala garatzen ari direnentzat, hau da, herrialde, UNESCoko, ia 200 herrialdetan adostu dana, eta hori da nobedadea. Ze enpresa batzuetatik, erakunde batzuetatik egiten ari ziren olako gomendioak, zer egin behar dan, garatzen ari garenean adimen artifiziala. Eta zergatik dago importantea, zenbatetan ez dugu esan justu tarte honetan, karritugu nola, adibidez pandemia garaian, adimen artifiziala aurpegiak errekonozitzeko, zeinek justu baita deep fakeak egiteko, adibidez, edo ez dakit eskola batean zeintzuk etorri diren edo ez jakiteko, eta barrez. Horun oso importantea, naiz eta berandu etorri, zeia oso aurreratuta dago adimen artifiziala, etorri daulako gomendio batzuekin, ez? Eta bereziki egiten dituzte gomendioak, hainbat esparrutan, adimen artifizialaren esparru ezberdinetan. Bata da, aurpegi ezagutzaren inguruan. Eta esaten da, gomendatzen dela biziki horrelako teknologia ez erabiltzea zaintza masiborako. Hori da gomendioa, gero garatzaientzat. Esan nahi dut, bada zerbait ez, eta esan nahi dut, gomendio hauek gero esango ditugu gehiago, baina suposatzen da, egingo dituztela gero, begiratu eta pixkat aztertu eta praktika honak banatu eta barrez gero, arma autonomoena baita oso importantea, dronak eta bestelako misilak, beti azken hitza izan dadila pertsona batena, ez ustearena, arma baten esku edo makina baten esku, ilaski akatuko dugu edo erabaki hori eta bar. Eta gero, streaming bidezko plataformetan, hauek ez dira hil ala biziko gauzak, baino bai, hizkuntza eta kulturei erreparatzen bali badiegu.
Ze plataforma hauek egiten dutena da, gomendatu serieak, horrelako gauzak, seguru aste bukara guztian hortxe seriak ikusten egon garela, rekomendatzen dituzte. Anatan ibertxuk ikusten. Bueno, bai, egia da, Sandileno komentatu dugu, egia da. Eta, bueno, esan nahi dut, egon direnak streaming bidezko ikusten, seguro gomendiotan ez zaiela ezer, lehenengo ez daulako ezer euskeraz, baina egongo alitz ere, seguro algoritmoek ez lituzketela ekarriko frente horretara, klik batera aukeratzeko. Orduan horrek zesan nahi du, algoritmoek ere eta adimen artifizialak badaukela bere erantzukizuna, kultura, hizkuntza gutxiekiko eta bestelako kultura edo hegemonikoak ez diren horietan eta barrez. Eta gero daude, orduan esaten du horrekin ere kontuan izan dezaten horrelako algoritmoak garatzerakoan eta hori ere oso importantea da atentzia horretan jartzea. Eta gero daude segurtasun, pribatutasun kontuak eta bar. Baina importantena da, eta honekin bukatzen du, esaten dugula, importantena dela ezitzea hiritar kritikoak, horrelako adimen artifizialen inguruan erabaki onak edo egokiak hartuko dituztenak eta gai izango garenak herritar gisa esateko teknologika handiei hemendik ez gara pasatuko eta hortik ez gara pasatuko. Ze interesgarria eta seguru jarraituko dugula, datorren adalako eta batzutan sentsazio hori ez da, eskuetatik ere eskapatzen zaigula geuri, erabiltzaile moduen, gobernuei eta guztia antolatzen dabiltzenei, jarraituko dugu kontuarekin, Maite, oso interesgarria dalako hau. Eskerrik asko, Maite Goñi. Eskerrik asko zuri. Ana, historio ederra geratu zaizkigu, kontatu barik, zakuen. Berriro. Bai, baina berreskuratuko ditut, COVID kontuekin jarraituko dugulako alabearrez. Alabearrez. Baina badaukanik horre atxineko gizaki batzun historiok eta gordeta zuretzat, Eta jarraituko dugu horrekin bai. Bai, testuinguruan jartzeko balio, bai. Ana Galarraga, mila esker, eta eskerrik asko txeko guzti, eskerrik asko horregotiarren.